bestelako egoera batzuetarako presegon beharko zukeen, baina alere, hau alzen aita, Gregor Laneko bidaia batetik itzultzean, oean neka eginda zerraldo egoten zen. Gregor gauean, etxeratzean pijama jantzi bezaulkian egoten zen. Zutitzeko gauza ez eta posaren seinale besoak altxatzean zituen, eta urtean igande pare batean eta jaiegun seinaletatuetan paseo bakardi bakan haietan joaten zen. Bere beroki zaharrean tapa eginda. Gregoren eta amaren artean berotik poliki joan arren atzean, geratzean zela. Makila lurrean kontuz jarriz, aurrean egin eta zerbait esan nahi bazuen. Hai beti bertan geratu eta laguntzaileak bere inguruan biltzen zituela. Orain, baina, tente zegoen urrezko botoidun uniforme urdin estu bat zeraman, bankuko langileen antzera. Txamarraren lepu altu zurrunaren gainean nabarmentzen. Zigitzaion papo mordula. Bekien iletxuen azpitik irteten zitzaizkigun begi beltzak. Bizi eta adi. Besteetako hile zuri banatu zuzen egoen horraztu arresti zehatz. Distiratxu bat eta guzti.